Pinotxok egia jakin zuen eguna. Goiz hartan, Pinotxo esnatu zenean, ohetik salto egin eta pijama soinean zuela, beldurrez bainugelara abiatu zen presaka. Izan ere, azken aldian esan zituen gezurren ondorioak zenbateraino handitu eta hasi ziren egiaztatu nahi baizuen, ispilu aurrean bere burua ikusita. Pinotxori biziaren atxa eman zion ipuinetako maitagarri urdin hark ere egia ustearen arrisku ez ohartarazia zuen. Hala ere ordea, ez zitzaizkion ez sudurra luzatu eta ez asto belarri bihurtu belarriak. Zeharo lasaituta, Pinotxo gozaltzera eseri zen. Eta galletak esnetan sartu bitartean, telebista piztu zuen. Hartara, munduari kuku egingo zion, kalera irten aurretik. Eta hortik jakin zuen alkatearen kezkaren handiaz, herritarren ongizatea helburu behinena zuelako. Lehendakariak egindako ahaleginak eta bi haien bizi baldintzak hobetzeko. Lanpostuak sortu eta langileen soldatak igotzeko enpresariek zuten prestasunaren berri ere izan zuen. Oso argi ikasi zuen nolako afana zuten bankariek etxegabetzeekin behin betiko amaitzeko. Eta baita egiaren alde hedabide handiek erakutsitako grina zein sakona zen ere. Baina Pinotxo konturatu zen, ez zitzaiola ez sudurrik luzatu, ez belarrik nabarmen hasi, herriaren ongizatea, garapena, informazioa, zuzentasuna eta moralaren alde hainbeste eta hainbeste egin zuten haien guztien artean, inortxori. Tira, egia esateko bati bai. Maitagarri urdina izan baitzen salbuespen bakarra.